Basoberritzetan landaketa bezain garrantzitsua da lehen urteetako zaintza. Gastu eta lan handiena, lurraren prestatzeak, landaketak, babesla jartzea suposatzen du. Baina mantenimendu egoki bat ez egiteak inbertsio honen galera edo espero dugun emaitza ez lortzea eragin dezake. Lehen urteetako ezinbesteko lana desbrosatzea da. Sasi, garo, ote eta barrek landarea gain hartu ezkero ito egin dezakete. Eta landarea gain hartzen duen kasuetan ere, beren pisuarekin landarea okertzea edo apurtzea eragin dezakete. Beraz, kasu berezietan izan ezik, adibidez, ganadu asko dabilen eremu bat, edo sasita oso gutxi ateratzen den lur bat, lehen urteetan desbrosatzea ezinbestekoa da landarearen garapen egoki bat ziurtatzeko. Orokorrean, landaketak ilaraka desbrosatzea gomendatzen dugu. Desbroso osoarekin alderatuz, kostu askoz txikiagoa da, eta desbrosatzen ditugun ilaren bitartean landaretza mantentzen da. Honek ez du esan nahi desbrosatutako ilaretan landaretza guztia desabatzen dugunik. Interesekoa diren zuhaitz eta zuhaixkak, bisortze naturalekoak, errespetatzen saiatzen gara. Bisortze natural hau egoki kudeatuta oso onuragarria landaketarako. Dibertsietate genetikoa, espezifikoa eta landaketaren dentsitatea handitzea dakar. Kasu batzuetan desbroso osoa egitea beharrezkoa, beti ere berezko zuhaitz eta zuhaixkak errespetatuz. Sasitza oso altua denean, ilaraka desbrosatu ezkero, ilara arteko sasitza hori ilaretara erortzeko arriskua daukagu. Beraz, horrelako kasuetan desbroso osoa egitea gomendatzen dugu. Desbroseak udaberri eta udan egiten ditugu, maiatzetik irailera. Alde batetik, sasiei eta bestelakoi min gehien eragiten zaien garaia da. Bestetik, zuhaitzak esna eta hazten dauden garaian, udaberri eta udan, hauek konpetentzia gutxitzeko helburua dago. Landarea txikia denean, lehen bigarren urtean, eta bereziki babeslirik ez duten kasuetan, desbrosea goiz egitea komeni da, maiatza ekaina aldera. Landarea oso txikia den kasuetan, lehengo urtean bi desbrose egitea ere beharrezko izan daiteke. Euskal Herriko lurralde bakoitzean, administrazioak desbrosa diruz laguntzeko urtemuga ezberdinak ezartzen ditu. Baina gure ustez, urtei baino, basoan gertatzen den horri erreparatu behar zaio. Gutxienez, zuhaitzak sasiari gain hartu arte desbrosatzea komeni da. Hau ez da berdin ematen landaketa guztietan. Lurraren eta lekuko baldintzen arabera, sasitza altuago edo baxuago izan daiteke eta zuhaitzen hazkuntza ere ez da berdina. Egokiena, zuhaitzek 2,5–3 metroko altuera eduki arte desbrosatzea da. Sasiek gain hartu ez dezaten eta beren pisuarekin apurtu edo okertu ez daitezen. Hala ere, gomendatutako altuera hau, sasitzaren altueraren araberakoa izango da. Tubo babesla jartzen diren kasuetan, hauek mantenimendu berezi bat behar izaten dute. Apurtzen diren, bridak eta estakak ordeztu egin behar ditugu. Tuboak okertza ere ohikoa izaten da, eta landararen garapen egoki baterako hauek zuzendu behar ditugu. Beste arrisku bat, tubo barruan, garo, sasi eta oteak ateratzea da, eta landare ito aurretik kendu behar ditugu. Egokiena, urteroko desbrosaren ondoren jabeak berak errepasotxo bat ematea da, aipatu ditugun mantenimendu lanak eginez. Inbertsio moduan egiten dugunean, orokorrean, landaketaren 3. urtea izan daiteke egokiena, baina beti ere kasu bakoitza aztertu behar da. Kontuan hartzeko beste puntu garrantzitsu bat txarak dira. Landaketa egiten dugun kasu gehienetan, aurreko basoa soiltzean apurtutako edo moztutako zuhaitz eta zuhaixkak indarra handiz hasten dira. Landaketa batzuetan kaltegarri izatera iritsi daitezke. Helburu dugun basoa sortu beharrean, txarati datozen zuhaitz eta zuhaixkak osatutako landaretza gailendu daiteke. Honek ez du esan nahi sistematikoki txara guztia jo behar ditugunik. Helburua, landatutako zein berez etorritako intereseko zuhaitzoia garapen egoki bat edukitzea da. Beraz, hauekiko kompetentzia gehiegi egiten duten txara mozten ditugu. Bukatzeko, argi esan behar dugu, ez dagoela kasu guztietarako balio duen formula magikorik. Egoera bakoitzera moldatu behar gara eta etengabe ikasi. Hala ere, ezinbesteko ikusten dugu, gutxienez zuhaitzak sasitzari gain hartu arte desbrosak egitea.